Ba bai, orduen hasi zoazen, presentetan bata, besti, bueno. Eta egun baten agertu zuen Mario Nendia. Baina, eta agertu zuen nire lagun bat, fabrika bat dekonaz. Bomba zeta. Zerin bombak, bizikleten bombak eta ari zen lagunaz. Iberren urte benin karzelatik. Bai. Horrek urte zoian, con la amnistia, Martin Millanen amnistiziaz. Eta orduntzek presento joztean. Torre zoan ganegetzak bezkalde zoan, eta jun zoan da. Beste gumaten bebai terrazara, eta antxe, berba, eta amnistade handiz hartu nahi zoan, ine zoan. Araz. Eta gero, hori dalata, Mari Carmen Alberdi, deitu usten Madriletik. Izaten, zure laguna da Mariota, ezken nire gizona gultze deku zuen, gizona, zera, zerbait, eta puesto bat zekan. Eta, zauztan, nire gizonak eta Roson, gure dabe, zautzie Mario. Alixengo zukarri etxera eta, bai. Eta, baina Roson zuen anaizie, ez ministru, anaizie eta, egon zuen afaltzen, egun bat olantxe, batzarren bat erakun zuazen da, gero afaldut danak egin zen antxe, eta handik denpora gutxire, Juan José Rosona dituzta. Esaten, oye, ¿tú podías hacer esto? Y sí. Bueno, bai, ekarrikot. Berrido jueti. Bai, baina minister ditxora. Baina, paseto, kurizo jan polimilizek eta milizek, alkartu, etxak jazer follore bat. Horra zizuan, euren artiene Kriston follore. Urte benin horrek arzelatik. Eta guri zoian, akabeti. Hori relazio txarro eukena. Eta orduan esatuzta, Mario. Pretzuk esatuztean. Bandrezaz ez da gure berbaitik. Zeuaz bekara. Da nik juten izan kartzelara, da esatuztean zen gauzak, eta nik Rosoni bazetan itxasen, Mario. Eta gero Rosoni. Eta hola entzik. Eta etxoia gure bandrez ikusti presuik ezeterako. Nik etxagia zer rode ukiben, rode ukibanak bandrez egotekin, baina etxagian ikusti gure. Eta nire zinetzen hori, bat abestia errekauke moten. Errekauke egiten, eta hoxin zinetzen errekaizta josetik zara kartzelara, eta ez zaila zuztegi zeineri kartzela mili bat ezotu nezuen. Eta hola entzik, denpora askoen. Eta orduan nire izartu eta delako, jono padrez, gero bombi penizuan, bai, hortxe. Baina, bueno, ondo pasan ez joan, jente oso topo ez joan da, jente, gero, eurekin tranquili goteko modu. Baina, Rosonek eta segure zabien horrek, orduan? Eta zakabeti. Osa, negoziatzie? Negoziatzie. Baina, eurek etxoian gure, Andrés erditzen zera. Egotie. Gure abien Mario Nendiarekin negoziatzie? Bai, ni juten izan, Mario zera, jungo karzelara, ni juten izan karzelara. Eta Agustin, dagoazen orduen, nanklarez deoka. Eta zauztean. Ez aizan Mario hori hauxe. Eta, nik esan, Rosonek. Dila Mario, esto. Pero, chicos, aquí del jauetan hau egan, egin beste denpora, niri, urte hori zen egin etzan hor, filin faran, da, aspertu ditzan. Bueno, bai, gero konpondu egin zuen zen, horre polibilizek eta konpondu zuen hori polibilizena, eta, bai, jazta. Jazta, bai. Egun txarra pasan ituan. Egun batean, zitau ginoa zen Rosonek zerin restaurante bat Madrilen. Eta, goiezak. Bakarrik gutiko bat, bakarrik gongo. Bakarrik nortzuk? Mario eta ni. Baina Mario hartu joan zera Juanetakoek, eta bera representatie, nik enaiz joan gure jarteik eurekin bizekin. Para nada, ez txutxat. Ez que gero larra jakitok, gero esanitok, eta obazuan bakien egotie. Eta jugu itzazen, Mario eta ni sartu intzazen delenko. Tabernien, olentzik. Olentzik, Tana bizonezko. Olentzik. Eta torre zuan, zera, metri eta zazkoan. El señor os está esperando. Kunetzan maira arte, saludo nahi joan, eta nik beste mai batera gultu nintzen.
Tan sekretisimo zuen. Ordutzen, hastien, zer egizte interview. Ez interview. Hola, ez interview. Ez da esan egon revista. Bai, interview. Zer jangen duen, da zer egan duen. Dana. Ja. Jarria ban, eta ire izena be bai? Etxena etxakiat. Nik hori Josinatik guleko ez txaleko. Etxe, kambizio. Agertu zuen. Zer reuniok, ez da izenaz da... Bai, gure izena bai, Eta, esan esan, erotzagarriz eta, bero, ostean, Televisión Espainolak, hori zala, zer bat, gabetan ez dakizelan motoben programa bat. Zapatu gabetan? Bai. Dokumentos TV dorako zauzen, Bai. Niri iztean, eta ni ez egin egula, Mexiko gau izela, legoz nieta, agertzez, telebiztu ikuste joan, deitu izkuian, mensaje babik izkuian. Ikusi Televisión Espainoli pinean duan, japan, amatu nahi zuen, bizko panak. Ez erran hori, zerako kanpie berrizen agertze... Ez gogoratzen ba, bai. Ez que joari, eta beti, hola, biztu eta ana. Eta gero, laulelok ere izateko, Hauxe pasau, papelik itzen nahi joan. Papelak etan dituen Segoviatik. Segoviako karzelat. Zer ebintu ben, itxia gaien, itxia kantau.